Renteriak itsasoarekin oro har eta arraunarekin zehazki duen lotura ez da berria. Ez da bantari honek Ibaika Arraun Elkartearekin duen harreman estua ere. 2012an elkarte Gorribeltzak emakumezkoen trainerua estrainako ze uretaratu zuenean Ontzibarruan zen Nerea Orena Diaz eta orotara 16 urte bete ditu Gipuzkoako klubean eta horretan segitzen du oraindik ere. Nerea Orena, kaixo, ongi etorri. Kaixo. Horren beste urte igarota, ederki ezagutuko dituzu Ibaika Arraun Elkartearen egoitza, hemengo gela guztiak eta noski, baita horbean dagoen Ibaia ere. Bai. Bai, urte asko dira ja hemen, eta, Fortunan hasi nintzen ni, baina orduan ere Fortuna honea etortzen zen entrenatzea, eta orduan hasiera ere lehenengo eguna entrenatzeko hemen egin nuen. Zeuk esan duzu, Fortuna Donostiako Arraun Elkartean egin zenituen lehendabiziko urratsak, lehendabiziko arraunkadako beto esan da eman zenituen. Bai. Nola egin zenuen arraunerako autu hori? Nolatan hasi zinen? Bueno, anaia bazebilen ja duela urte desente arraunean, eta, beti esaten zian neskak behartziala eta hau eta beste, baina ni ordura arte beti beste gauza batzutan ibiltzen nintzen, futbola, dantza, beste... Eta hori, eta 22-23 urte ingurun, karrera bukatu, bueltatu ezagan ezer, da esan zian eta atzea animatuko, eta, venga, probatu ingo, eta holaxe hasi nintzen. Probatu zenuen, ez da egit lehendabiziko egunaietaz, edo ze oroitzapen dituzun, edo lehendabiziko arraunaldi haiek nolakoak izan ziren? Bai, lehenengo eguna lo hartu nuen, imaginatu, hasiera ona aukinun, eta esan zen, honekin ez dugu karrera ikingo. Eta gero, ibiltzen zian besteak urteak zeramatzaten arraunean, eta bateletan eta horrela, eta nahiko txukun edo, gustora ibiltzen ginen, eta oroitzapen polita dazkat. Traineruan jarduna, luzea duzu, Ibaikaren proiektua 2011an ernatu zen, urtebete geroago uretaratzeko, lehia ofizialei ekiteko. Nolatan egin zenuten urratsura? Nondik nora sortu zen? Egia esan garai hortan neska arraunlari gutxi zeuden eta zaila izaten zen. Eta egiten genuen pixkat hemen genuen traineria bat eta pixka bat inguruko ekin hitz eginez eta trintxerpeko arraunlariren batzuk etortzen zian, gero Iker Kortes hasi zanean Bizkaitik ere etortzen hasi zian, eta horrela pixka bat hasieran gogoiekin trainerua uretaratzeko eta ilusio askokin. Ilusio hori beralakoan bilakatu zen lehiakortasun, ze hasiera gutxira proiektu sendoa zela berretsi zuen Ibaikak, hori baieztatu egin zen, Euskotren ligan zineten hasiera gutxira, 2013an, eta segituan gainera goiko postuen borroka horretan. Horre jauzi proiektu indartsua eratu zenuten. Bai, egia da zaila izaten zela, neguan hemen gutxi egoten ginalako entrenatzen, baina genekin gero Bizkaitik eta etorriko zirela, iritsiko zirela beste batzuk, orduan gogo askorekin entrenatzen genuen, eta han pentsatzen dut gauza bera. Azkenean arraunean urteak zeramatzaten jendea zen, eta... Proiektu hori, esan daiteke beraz, pixka bat, puska ezberdinekin osatutakoa izan zela, handik arraunlari batzuk hartu, mendi beste batzuk, eta nola egiten zenuten multzo hori bateratzeko lana, hainbeste esaten den bloke hori egiteko lana? Oso zaila. Negua dena bakoitza bere aldetik, asteburutan egunen batean igual etortzen zian, edo gu jaten ginen, elkartzen ginen trainerua uretara botatzeko, eta trainerietan berdin, trainerietan ja saiatzen ginen igual bi traineria osatzen, taldeak nahastuz eta horrela, eta baino ia elkartzen ginen estropada egunetan, lehiatzeko. Eta hala ere taldeak sekulako erantzuna izan zuen, sekulako emaitzak lortu zituen, hor gogoa bakarrik ez. Zerbait bazen hor, proiektuari indarra ematen ziona. Emaitza horiek lortzeko ez dela, ez da posible? Ezagit, prestakuntza eta entrenatzailea eta taldean atzetik lanean dabilen jende guztia.
azpimarratu duzu, Ibaikak bertan inguruan zebiltzan arraunlariak zituela, baina ez zirela nahiko traineru bat uretaratzeko lain, ez zirela ez. Hortaz, horrek behartu zintuzten, kanpora joan, Bizkaitik jendea ekarri Ikerren eskutik eta bar, eta talde hori osatzera. Kosta egin zitzaizuen, zen nahi dut, eskola ezberdinetako jendea batu zineten, hori kosta egin zitzaizuen hasiera batean? Ez dut oroitzapen hori kostatzearena, gehiago da, hori bai gogorra egiten dela ez, hori ezin dezula elkartu eta gero lehiatzera atea bartzea eta beldurrak edo deskonfiantza bat bai sortzen dizula, baina hortik aratago, ez dakit. Gero elkartzea eta bloke egitea, beti egia da temporada amaieran hobekuntza egiten genuela edo laguntzen dulako noski elkarrekin entrenatzeak eta Gainera iritsi eta gainera gorengo mailara igo zineten, honenekin lehia betean aritu zineten. Ez dakit zure kirol ibilbidean amestutako koskara ailegatu zinen garai hartan? Bai, kriston ilusioarekin, ikusten zea hor, eta oso pozik. Gero hori kontxa irabazteko lehia hortan ja nik uste itxutu ginala, eta espinita hori edo arantzatxo hori hor gelditu zait. Horren inguruan galdetu behar nizun, ze 2013 eta 2017 urteen artean oso lehiakor aritu zen Ibaika, maila nagusian nagusitasunez ez, baina San Juan ontziak, Zumaiak ere bai, 2013an oso maila handia eman zuen, baina horiekin lehian aritu zineten, eta 2016an Kontxako bandera irabaztetik segundu pasatxora geratu zineten, garai hartako, tarte hortako, 4 urte horietako, zeuk esan duzu, arantzatxo hori izan zen, ze erremate falta izan zitzaion Ibaikari Kontxako bandera eskuratzeko? Ezakit ze falta zitzaion, ez errez nik uste, ezakit suerte kontua dan, edo ezakit beti segundu eta erdi 2 segunduko lehia horretan ibiltzen ginen, eta ez genuen lortu, osea, ez dakit. 2017an lehenengo jardunaldia irabazi genuen, eta bigarrena izugarrizko itxaso egin zuen horretan, pixka bat, gure sentsazioa zen pixka bat loteria bat bezala izango zala, eta bueno, holaxe izan zen. Orain, denboraren perspektibatik erreparatuta, nola ikusten dituzu ordukoak? Nola ikusten ditudan? Orduko egoeraiek. Ze oso gertu izan zenuten, momentuan pentsatzen dut, berotasunak eta uneko zuhartasun horrek amorru emango zuela noski, baina orain demorarekin eta nola ikusten dituzu? Kristona egin genula iruditzen zait, osea, ez genuen Kontxa lortu, baina hor egotea borrokan, eta azkenan ere lagunek ez gertukek eta esan den, osea, haiek bezainoen azteate, osea, zer da segundu bat, eta egia da, osea, hor ginen, eta baloratzen dezu pila bat lortutako guztia, ez? Baina, zuri arraulari bezala, bai egia da, arantzatxoa hor gelditzen dela. Eta orduan ere, nik usten min asko egin zigula psikologikoki, ez? Beti balantza beste aldera, eta bai, azkenean 2017 eta gero plantillaia osoak utzi genuen, eta... Garai hartan zuen taldeki izan zen arraunlari bizkaitar batek, bere garaian esan zidan nola, garai hartan, 2016ko Kontxaren ondoren eta ikasi zuela, bere arraunlari balioa ez neurtzen lortutako garaikurren arabera. Zehark ere, Kontxako bandera zuekin oso gertu izan zuen, baina ez zuen lortu irabaztea eta gero ere ez du lortu. Eta ordutik, bere bibilbideari gehiago erreparatu diola, izan dago bizipenen arabera, garaipen zerrendaren arabera baino. Zuk ere bai? Bai, eta hori komentatzen nizun bezala ere ez, askotan gero Ligan gozatu dute gehiago arraunaz, igual urte horietan gozatzen nuena baino, ez? Azkenean oso urte lehiakorrak izan zian, zure buruari asko exigitu, asko esprimitu, iristen zea maila batera oso gogorra izaten dena, eta arrauna maite dugunen ikusten gozatzen degula ere arraunaz beste
beste momentu batzutan. Ematen du sortu dela sinismen bat, saiatzen bazea lortuko dezu kontxaira, osea, ematen du gazteek, ematen du eta nire esperientzia da, ba, igual ez zu lortzen, zuk amesten dezun hori, baina bai gero gelditzen zea ez, ba, zenbat hobetu dezun, zenbat gauza lortu dituzun, zenbat momentu, zenbat, eta horrekin gelditzen zea, baina badago ere azken aldian gizartean saiatzen bazea eta esfortzu egiten bazu lortuko ez nahizun guztia. Bai. Ba, batzutan ez, baina beti hobetuko ezu eta baloratuko ezu lortzen dezuna. Nola nahi ere, garaipenak ere baute beren xarma noski, arraunean kirolaria lehiatzen baita, alik eta emaitzarik onenak lortzeko. 2017an, Euskadiko txapelketa irabazi zuen Ibaikak, Lekeition, ala itxaso eta izete baten tartean, zu ere ontzi barruan zinen egun hartan, Ibaikaren historiako garaipenik esanguratsuenetako bate izan zen, kanpotik begiratuta, bai, barrutik nola bizi zenuten. Ba, bai, oso garrantzitsua izan zen, gaina koinzituzun hemen Madalen egunarekin, herrira bueltatu ginen, eta, bueno, udaletxera igotzen utzi ziguten, eta, bai, oso egun polita izan zen. Bai. Garai hartan, bazen txapelketa paralelo bat, Euskotren Ligarekin batera jokatzen zena, Gipuzkoako Liga esaten zitzaion ura, Euskotren Ligan ere banderak irabazi zen dituzten, Euskadiko txapelketa bera azpimarratu duguna, perspektiba bati begiratuta, urte haiek oso balorazio positiboa izan zuten, bai zuentzat kirolarloan, baina baita Ibaika bera arraunaren mapan kokatu zutelako, hori zuek lortu zen duten. Bai, egia da, eta hor jarraitu du, ez? Beti, osea, 2017ko urte hori eta gero aldaketa generazionala egon zen, baina ET Ligan beti hor goiko postuta mantendu zen, beti igotzeko leian, playoffetan parte hartuz, azkenean ja klasiko bat ematen zuen momentu batean, eta hor demostratzen da arrobiko lana ere ondo egiten dela eta zeukala etorkizuna Ibaika. Zuen hasierako ibilbide horrek edo urrezko garai hark etena izan zuen, zeuk esan duzun moduan, gero ET Ligara jaitsi eta berriz proiektua abiatu zen, baina proiektua egonkorra ere izatearen ondorio zen arraunean gozatu egin zenutela, akaso presiori gabe berriz beste buelta bat eman zenutela arraun egiteko moduari, edo, bintzate, lehiatzeko erari, eta horrek demoran gero fruituak ere ekarri ditu. Bai. Presiori gabe, hori, igual, Euskotren Ligan eta ibilia ginen ontzat presiori gabe, baina beste alde batetik gazteak presioa izaten zutela, ez? Azkenean, beraiek bizitzen zuten Ibaika Euskotren Ligan eta beraiek nahi zuten berriro, osea, beraiek hor egon bar zutela sentitzen zuten, eta bai, bueno. Zure rola aldatu ginaltzen garai hartan, esan nahi dut, zu baino gazteagoko jendea etorri zen, arrobitik zetorren jendea, zu ja ondo egonkortuta zen traineruan, urte asko, esperientzia ere bai, erakusle lanak egin zenituen gaztei begira? Bai, gainera nik urtebeteko paroia izan nuen eta gero bueltatu nintzen, eta orduan ni ere fisikoki momentu hortan ez nintzen sentitzen igual horren indartsu edo bai. Eta baino bai esaten, baino badut esperientzia, badut partekatzeko gauza asko eta disfrutatzeko gogorretatik, eta bai, beste... Urrezko aldi hark, edo aldi bikaina hark, 2013-2017 urte horien artekoak, gerora arrobia sortu zuen, beraz, jendeak gerturatzeko balio izan zuen elkartera, izan emakumezko nola gizonezko? Nik uste baietz, eta neska momentu ondan pila daude, bai. Beste taldetan ere ikusten dugu, neskak egora indutela orokorrean, oza, arraunean orain kategoria txikitan neska gehiago daude mutila baino, eta bai nik uste, eman zaion ikusgarritasun hori oso garrantzitsua izan dela. Herri mailan elkarte hau, kirolarloan erreferentetzak ardaiteke, badu balio batzukin edo lotzen da, edo kirolarekin, saiatzearekin? Erreferente errenterian ezakit arrauna baden, baina bai asko hobetu duela bere irudia, bai, oraindik futbolarekin eta leia, nik uste torturin eta bai beste talde batzuk,
noski. askoz jarraipen handiago hautela, baina bai, ja jendeak animatzen zaitu udaran edo kalete, osea hori hasierako urtetan pentsa ezina zen eta ez bilakaera positibo bat izan da hor. Bai, oso. Badira emakumeen arraunean beren beregi bideratutako proiektu batzuk, bere garaian lurraldekako selekzioak, Bizkaia eta bar. Tolosalde ere hor dago, emakumezkoen trainirua soilik du. Baina Ibeikaren kasuan, emakumezkoen, nahiz gizonezkoen traineruak egon dira urteetan zehar, hori da joera, eta emakumeak dira erreferentzia. Kanpotik ala ikusten dugu. Hori orain artean ez da ohikoa izan beste klubetan. Alde hortatik, apurtzaile traza hori badu Ibaikak. Zait hori ze irudipen duzuen zuek? Nik uste hasieratik kriston harrera egin ziola talde bezala emakumeak izateari uretan, eta hasieratik material eske oso zaila zen, beste traineru bat erosi bartzen, beste karro bat, ematen dute gauza erresak, baina diru asko kostatzen da materiala, jendea behar dezu guzti horren atzean, desplazamentuak, eta hor beti berdintasunez aritu den klub bat iruditzen zait, eta nik uste horrek ere egin duela, gu hor egon alizatea. Eta amaitzen joateko, oroar, nolako etorkizuna ikusten diozu arraunari? Ze galdera zaila. Ezakit, gaztetxo pila bat ikusten ditut, oraintxe arraunean orduan ezakit, gero nola aguantatuko duen, gero ezakit, baita ere garaipen edo arrakasta, horrekin lotzen bada, baita ere igual jarraitzeko edo zailtasuna daude, ezakit. Ondo esango nuke, oraintxe bertan neska behintzat pila dabiltza, mutilak igual gutxixiago, eta egia da arraunean orokorrean ez, gerozta gehiago kostatzen dela taldeak osatzea eta hor mantentzea, KE Biligan ere oso talde gutxi daude momentu honetan, hori, igual talde batzuk oso indartsu, baina talde gutxiago, eta pena pixkat ematen dit horrek. Zuek badakizue zerbait talden osaeraz, zuzu hemen urte askoan, zure anaia Alex, arraunlari, eta batez ere, edo, azken urteetan bintzat, entrenatzaile gizonezkoen traineruan ere, etorkizunari begira eta noski hausnartuko zenuten pentsatzen dut, baina galdera propioa, zuk zeuk, noiz arte ikusten duzu zure burua arraunean, Nerea? Nik uste eta nire azkeneko denboraldia izango dela. Buruak aldaketa bat eskatzen ditela somatzen hasi naiz, eta gorputzak ere kostatzen ari zaitela egunero entrenamendu gogorroiek eta eramatea geroz eta gehiago kostatzen zait, eta uste dut momentua iritsi dela. Erki geratzen den aldi horretan mintzat, gozatu arraunaz, eta segi orain arte bezala, pasioz arraunkoak ematen. Eskerrik asko Nerea. Zuei, mila esker.